Txorienetarrok, biteli, eguerdion, eta ongi etorriak txorienera. Gaur urriak bat, asteartea, eta bi errezetak oso, beti bezala. Baina ze ospatzen gabiz hemen? Horroko pintxo txokolatiak eta. Jonen urte betetzea die, eta gero kaferako ekarri ditu Jone. Amiko, zoriona Jon. Motil jatorra Jon. Bueno, gaur lehenengo errezeta patri nirea behintzat doa zure idatzi batetik ero atara du. Hau da. Nire idatzi batetik? Bai, hor dago sukaldari bat bere lehen iaz Instagrameko errezetak egiten genituela. Bai. Berak egin zituen aragi bola batzuk, pikante, oso pikantea holan potazion, eta ero zeila gero tempurati pasatzen, eta zuk esazu, oi ba, errezeta hori enuen ezagutzen, apuntatzen dut. Nik bola horiek ingo ditut, txipiroi bolak, ingo ditut. Izango da orduan, azkenean, kroketan txipiroi oreba betikoa, baina gero, irinetik eta ogi birrindutik eta pasatu beharrean, ingo dugulako tempura ore bat, orli batero ingo dugu, eta handik pasa eta frijitu. Horrek postre bat behar du. Zein gozu, Patri? Nik postrerako egingo irabaki bat? Bai. Oso erraixa. Kafiakin, bai. Txokolata izoskitxakin, hortxatakin, eta esne gaina beba eguta. Txufa hortxata erabili behar du? Ostra, hori sekurtztu erabili txorien, Betu, gaur bi berrikuntza orduan. Beitu. Bueno, lehenakin hasiko gara, eta errezeta hau horrela ingo du. Kipula eta piper berdea txiki moztu eta erregosten jarri. Txipiroiak era berean moztu eta gero barazkietara bota. Ardua botako diogu, gero tomate saltza eta ondo erregozita daunean gorde. Bexamel bat ingo du bestaldetik eta txipiroiekin nahasiko du. Ostutzen utziko du. Gero, tempura horea egiteko, bi irinak eta legamian hasi, garagardoa eta ura botako diogu eta 2 orduz pausatzen utziko du. Bola batzuk ingo ditugu, hoiek tempurati pasatu eta frijitu ingo du. Eta honi laguntzeko alioli bat ingo du, baratxuriarekin, arrautzarekin eta olioarekin. Boiz izango da, orduan izango da, olako tempura, ze azkenian txipiroiak eta olako usak, eta alioli pixkaten bustita, ezer gabe ere ondo ongo ziren, baina nahi dut esan. Baina beti, bustitzeko aliolia beti etorten da ondo, gaina olako gauza frijituetan eta itxaso saporiekin daukinien. Hemen biarrotza Euskal Patri, zu jakingo bat egozia eta ez da gordina, jakingo zen luke jakitea nola jakin aldan zein da negozia eta zein da... Donald Trump arrautza? Zeba. Zito, iria berdina dauke. Nik normal egitxe dana da... Bueltako lan? Bueltak eman. Orduan, hau da egozitxa dagoena, eta hau da gordina dagoena, ez? Nik uste no, loman kontua egizala bakarrik. Bueltaka eta bueltak gehiago boten ditu. Karo. Nik ez ditu, ez sekul ez ditu nazten, bata bestean da. Beharko du bat gordina alioli aiteko noski, eta bestea, egia da olako kroketai eta bexamel horei, botatzen badi gero arrautza egozi bat, beste samurtasun bat ematen dio, eta horrek ondo geratzen dio, iaskoan kroketetan, urdaiazpikoanetan, eta txipiroienetan baita ere. Orduan, oliba olio txorrota hon bat, eta mentipuleta erdia moztuta dokat, beste erdia moztu, eta erregosten jarriko dugu, piper berdearekin, eta ingo dugu horrekin, txipiroiak gero horre garbia dauzkadana, ezagun bere sarrerakoa. Gero horre balio dugu iteko paella bat, fideua bat, oinarri honek, guk ingo ditu kroketak iteko baita. Danetarako. Eta eixa da, txipiroiak oso garrantzitsua biela euskal gastronomian, guk asko jaten ditugu bai plantxan, belaio erara gero lan tipula karamelizatuakin edo tipula erregosixakin, eta bai, gure saltzetako baten, ez? Txipiroiak bere saltza beltzan, eta bai asko jaten diela. Orduan, gaur holan janda, baneretako gauza berrixa die. Egisa da, azken urtiotan, kroketak, betidanik egin die, urdaiazpikuanak eta aragixanak, ez? Gixatuanak esaten dana. Baina azken aldixan ikusten die asko, txipiroienak oran baltzak barrutik. Eta onjonak, gaztarenak, baina txipiroienak egia da, beltzak gerota gehiago guztia. Bai. Bitu, nuen eta ziguten, semia oin dantzan hasi da, euskal dantzetan, eta dantzan jun ginen, enaiz batzen un ermitxa batea, eta gero eta zizkiuten, olako katerineko enpresa batek garritako pikatzeko eta kroketak. Bai. Kroketak beltza zeuden. Kanpotik. Ezien txipiroian. Ezien txipiroian. Nik uste dut, nahi gabe frigitzen eskua joan inzitzaia. Errein jakela. Zeuden hor. Puntuan, Patri. Ja pizkat gehiago eta ja txarrak egon zen. Nik ikusi nituen da esan. Zer dia, txipiroiana da. Koskain da. Ez, txipiroianak ez dia. Ez hauek pasa izaizkie.
Beltzara, ez, morenito lan, Oso. eguzkixan egonda. Oso, eta gaina hori bakizu gero, ekartzen dituztela aluminioan bilduta, orduan kurruskari ez zeuden ez da ere, ze karo, hor erre hosita, baina, bueno, zaporez txarrak ez duten, Egin zaporez goxoa. Behintzat hori bazauken ona, hori eta doain iziela. Bai, hori ere egia. Hori da, bai. Ezin gara kejatu, ez, bakarrik izan dut. Kolorea zukatela, gaurringo ditugunan antzekua. Oso. Txipiroiak die txibien zenideak, ze bisa die zefalopodoak, eta, txipiroiak die, bazkenean simetrikoa die, ez? Budua daukie, hanketaz, aparte, 10 aukitzen da, normalian, eta bi izaten die luziauak. Begixabe, esaten da, daukiela, begirada, 360 graduko begirada, ez? Horregatxik begia hundi da izan dake, ze edozein puntutara aldaue begiratu. Begia handia da, beti izan begia handia guadalako, eta kriston begia da euskatelako. Txipiei, begia handi, ez? Zagon zen hori? Ez dakit, hori irakurri dut, eta hori, egisa da, begixak haundixak, badaukiela. Eta gainera, luzeran arabera bebai, tamaina desberdinak aukitzen da biela, ez? Aukitzen zeke, zefalopodoak 10 sentimetrokuak, edo sentimetro lan gutxikuak, eta gero 10 metrotaraino batzuk bebai, heltzen die. Pentsa zelako bilurra emon bidauen, zu hor ez dakit, igeri itzen, buzeatzen apurtxo bat, eta olako gauza bat aurkitzea hor uraspixan. Horrek uste dut oso sakonera undian daudela, txipiroi erraldoi hauek, eta bizirik ez dakit inoiz grabatu duten bateon bat, bai aurkitu izan dituzte hilda olakoak, eta ondartzetan da hori, eta horreati dakigu existitzen direla, bateon bat iritsi omen da, ze beste janingo dituzte normalean, baina bestela grabatuta ez dakit olako urraspiko kamaraen batek, ero inoiz grabatu duten zerbait olako, baina hain honek handiak, 10 metrotakoak eta horrek bilurra emoten dago. Bilurra baina, zerbait gehiago. Pentsatzia be, ez dakit bizirik edo hila zaben, baina 1933an Zelanda berrian aurkitzu zabien olako txibi erraldoi bat, zauzkan 275 kilo, eta 21 metro luzeran. Raziokoa. Raziokoa, olako raba batzuk domeka baten eitzeko. Motosarrakin moztu behar, xarrak. Pentsau. Horre jateko gozuak ongo dira. Euskal. Ez dakit. Ez, txibia esaten da, txibia edo txipiroiak, esaten da, edo oso gutxiko zina bitxuzula, edo oso denbora luzean. Hola, denbora ertainan, etzin zara galditu. Horre, 10 minutuen, horre txipiroiak, plantxan iten dienean, buelta eta buelta iten die, plantxan buelta eta holan ateratzen die. Gutxi inda, nik iten ditu danean pelaio erara baita, kipula inda daukazu, ero kipulan bukatu iten dituzu. Eta bestetara, normalean, txipiroiakin tintakin eiteko, txipiak, nik hor denbora luzea dukite oso, eta orduan luze izaten da. Baina, probatzen bauzu eta holan pixkat ekipularekin jarri dituzu, eta txikloso daude, hori da, erdian geratu zaretela, orduan imerduzuena, utzi egiten horlaz. Utzi denbora gehiago, da orduan bigunduko dira. Baina, entzu dutena, nik ez dut ezagutzen inoezek, hori itxen da honik, baina merkia dauzenean urtean zier jendeak hartu itxe itxula, izostu eta gero gabonetarako atara. Pero nik kasu hortan, Patrik, gomendatuko nioke jendeari izostuak erostea. Ze, etxeko izozgailuak izostu egiten du, baina izosten du polikiago. Hauek, gaur egun, saltzen dituztenak izostuak eta horiek izostu dituzte nitrogenoakin batzutan eta indar handiarekin, eta orduan, izosteak kalidade hobekoa da. Bestetara, kristalak handiagoak egiten dira, puskatu gehiago eta galdu egiten du urpiloa galtzen dute. Orduen, nik aukeran, hori egitea baino, nahi gozue bai, izozgailu potente bat baldin baukazue, baina bestela erosi izoztuak. Argi dago. Eta, zigor, beraz, aldozu berrez azaldu, ze honek izango dige, txibi edo txipiroi bola batzuk, tempuran doiaz, baina kroketa die, normalian kroketa gugitxe itxugu, irinetik arrautzetik eta hori birrindutik pasa, baina hau orduan zelan joan bida, ontxe txorinen jarri dagoen entzat, ontxe berri. Guk ingo du bexamel bat normala ingo du, kroketan ore bat ingo du, betiko kroketan orea. Baina kroketa ore honek izango dena ezberdintasuna da, hartu eta gero, irinetik, arrautzatik eta hori birrindutik pasa berrean, irinetik eta gero tempura batetik. Eta tempura berezi izango da. Trisol irinarekin, iaz ere baile genuen, hori Ferran eta Albert Adriak asmatutako olako irin berezi bada,
eta egia da, kurruskariago eta geratzen da, eta da, tempurarako iten den irin bat. Izango da, tempura barik legami erabiliko dugu, eta gehiago izango da, orli hau, gabardin antzeko bat ingo duguna, ingo dio. Ordan, legamia, garagardua eta ura erabiliko du, eta gero hori bai, iri normala eta trisola. Ordan, badauka bere ikutu ezberdina. Iri normalakin inalduzu, Kendu hau, trisol irina, eta neurri berdina iri normalakin egin. Eta listo. Hori, aukera. Hemen oin, txipiroiak, hor badauzkaia, piper berdea eta kipula erregosten, eta oin txipiroiak txikiko itxuko itxut, holan, pusketan abaritzeko, hauan sartzen ditugunean, Osondo. Eta gero, horre barrura jungo dira. Osondo. Tempura, guk, Juan San Urtean inginen, da zigorrak ekarri zaben trisol irina olako barazki batzuk eitzeko gero teriyaki saltza batekin, edo olako saltza gazigoso batekin, eta nik gero trisol irina hori etxien egon nintzen bilatzen, ze bendetan bentzokaten, pasada bat, ze uste ditzu elikagaiak oso kurruskari, eta batez bedauka ahalmena kurruskari usteko denbora luzian. Ze normalian tempura itxen dozu, eta egin berri, badau kurruskari, baina gero bigundu eitzen da, denborakin, 10-15 minutu estien hori ja, geixau da, leno be. Baina trisol irinakin, pila bat aguantatzen dago, pila bat irauten dago kurruskari sensazio horrek, beraz, bez, ona da, eta entzun dute bai, errezeta batzutan, erabiltzen dela gozoa ordezkatzeko, hau da, azukre gutxiago erabiltzeko, bai, bizkotxoak eta gaietak itxeko. Hau azkenean da, zuntz disolbagarri bat, asmatutakoa da, ze artifiziala da, zako txartian, orduan, gauza desberdinetarako balixe dago. Erabilibiko, ze nik ikusiot, ikusi nabenean trisol irina, saltzen dago olako pakete haundi kiloko olako kupela batean saltzen da, baina izan da, hori bai, tempura egiten ditugunean etxean kontu da, Patrik esan duena, ez? Zerbait tempuran egin behar du, azkenengo momentuan egin behar da. Ja, jendia eserita dagoenean, eta ja hori, hor da, momentua eiteko. Lehenago egiten baditugu, hori, bigundu egiten die, eta ez daukat, egia da, galdu egiten dutela. Naiz eta trisol irina erabili. Aukeran, naiz eta irina erabili, hau, jan behar duen momentuan, orduan egin behar dira. Eta, nik Japonen izan nintzen honetan, tempura pila bat proba izan dut, ze berez hango teknika bada, ez, tempurana. Hangoa. Hangoa. Portuguesak entzuten bazaitxue. Hor, erdiz, 16. mendian sortutakoa, Japonen, baina eurak izan ziren misiolari portugues batzuk. Hori asmatu zabienak. Portugaldik eramandako. Portugaldik eramandakoa, baina berez Japonei ematen jako hor sarixa, ez? Eurak misiolariak berez zauzen vigilia garaian, eta vigilia garaian etzin zabien aragixa jan, arraina batzutan hor zauzen, orduan barazkixei emoteko apurtxo bat elikagai geixau, esan ezagun, hor teknika hau sortu zen. Gero misiolariak Japonetik joan inzien, baina, Japoniarrek teknika hau berreskuratu inzabien, bere ganatu inzabien, eta gaur egun pila bat erabiltzen da bertako sukaldarizta. Eta beraiekia da, beste Japoniarra bagizu artista direla danak, eta edo zer hartzen dute, eta hobetu egiten dute, horren badaukate, zerbaizetan espezializatu egiten dira, eta badaude sukaldaria bakarrik, ia dena tempura egiten dutena. Beste batzuk bakarrik sushi egiteko, beste batzuk, eta hauei segurro ematen badigula gure Patre, pilpilan rezeta gustatzen zaie hartzen badute, emango diote buelta bat, eta gero egingo dute, badaukate, hobetzeko errezetak beste ikutu bat emateko errestasuna daukate beraiek, eta hartuko lukete gure pilpilero marmitako eta seguru Sigur, ingo zabela hor mirarixak. Barazkiak herri inda, erregozita, honi, egurra emango diogu, eta hoxe, pare bat minutuz, 3-4 minutu erregozi, eta ardo txuria botako diogu, eta tomate saltza. Eta Japonin izan nintzenean, gauza batek ikustan, atentzia pila bat, eta da, jatetxiak, etzela hain garestixak. Egisa da, herrialde garestixak dela, bidaiatzeko, garraioa, hotelak eta horre garestixak di, baina, baskaltzeko, jateko ez. Merkia da. Eta orduan, eztabaidan da bertako jendiekin, lagunekin bizi diela, eta esaten zabien, hango jatetxiak, zuk esan dozuna ez,
super espezializatua dauzela. Orduan, ez daukiela karta luze-luziak. Itxen bada tempura, bakarrik tempura. Sushia, bakarrik sushia. Aragibolak, bakarrik aragibolak, eta igual errezeta bat, bi edo hiru daukie. Orduan, bertan oso espezializatua dauz, eta horrek itxeotza ba, osagaiak beti bardinak erostia, hortan aurreztia, teknika bai, hori, bizkortzia, da horrek itxen dagoela, bazkenean, hain merkia izatea. Segero, alokairuak eta jendian soldatak eta isantzerakoa die. Gurean, eraman ziguten horrelako tofuarekin. Jatetxe batean, ziela espezialistak tofuan. Eta ordundik ja tofuari desberdin bitzen dira. Bai, ez da? Bai, ja, dagoeneko ordundik, hemen, ales, gomendi bat, aldozunean Japonea jun, eta, jatetxe horretara, tofuan dena tofuarekin egiten zutena, zenetan ikusgarri izan zen, ze ondo jan genuen, eta ze gauza ezberdin. Ez dakit kasu asko ingotzen. Ez, baina, bueno, berdin zait, Betxu, beretzako txarra. Horren arira, nik bigarren errestarako ekarriot hortxata bat. Eta horrekin ingo irabiaki bat. Eta ontsa, makillajian berbetan, da Amaia gurasuak, Valentziakoa dira. Bitxo. Eta orduan ez arozan, eske, hango hortxata bai dauela ona, hemen ezin da hortxata on bat lortu. Esaten zan, berak, bai, Berak esaten zauen. Bai, eta bez, hori, azkenean, bertakuak, ez dakit, bertakuak, teknika izango dan, edo osagaiak izango die, baina... Egia da, patre hori esaten da, gauza batzuekin... Baina badut ezberdin jasuna, eta txoin, barkatuta, tofua adibidezuk esan dozuna, ez? Tofuak Japonen asko ez bonaua dala, zezkenean tofua eurak itxen daue, etxian egin dako, eta hortxatia bebai hemen, Valentziako etxe batzutan, etxeko itxen da, orduan hor daude ezberdintasuna, ez? Ni nahi dutena esan da, hemen Hernanin, ikastolan basean guraso bat, Valentziarra zara, eta berak paellaan, Valentzian, eiten zuen, eta hemen handik ekarritako osagai berdinekin, modu berdinarekin da, ez da berdina ateratzen. Bai. Orduan, agian, uran kontu horrek eta arrazoien batero izango du, baina berak ez da, hemen egiten dut, berdin, ze gainera hori egiten, eta ez da berdina ateratzen. Hori garagarduekin eta esaten da, ez? Garagardo bat Galiziako izaten bada, hemen ez dagoela baino ze bertako urakin ez dakize, ez dakit poesia izango dan, benetazko izango dan, gero bebai zukaldaritzak badauka erromantizismo punto bat. Orduan? Bueno, ardo txuria, ero txakolina, ero baina holako txurin bat, baso erdi, taka. Txuri bat, ona. Lurrutzen danean, tomate saltza, eta bien bitartean, gero bexamel bat inbar dugunez, esnea berotze jarriko dut bexamela iteko. Esne osoa erabili beti, aldala, olako kroketak eta olakoak, gaingabetuak eta olakoak, beste, ez dakit, erabilitzazue, ez erabili. Ez erabili. Osua, bintzat, gozo gintzarako eta olako hausak egiteko, erabili, mesedez, osua. Bueno, egisa da, olako dietan bat edo jarraitzen sabez, ez gaingabetua ondo dauela kafesinakin atzeko edo, baina olako errezeta baten. Esan dieta basode, baina karo, pixamela iteko, erabiliko dituzu, onda piku gramo, gurina. A ber, hau da, gero, amarbola ez jan. Dieta basodolako bola bat jan. Hori da, esne gozokia bezala, ez dakit ikusi duzun, ze esne gozokia normalian, edo hau, esne kondentsatua deitzen dana, itxen da esne gaingabetuaken. Normalian, beti itxen da esne bai, beti. Eta orduan askotan saltzen dauen normala, eta gero bat, dala euneko 0 lodia, ez? Bai. Karo, euneko 0 lodia, baina 500 gramo azukre hor danana, zitxa. Orduan, naiz eta gantza ez auki alde batetik, azukre asko dauka bestetik, orduan, hau gantza da, baina gantza, ona, esniana beixana. Bueno, tempura hori egiteko, esan dagoa, irina, neurri berdian, trisol irina, eta ikusten zan hor ja ez zila berdinak, legami freskoa, hola, pixka, gramo bat ero, bakarri behar. Testuria dauka semolinana edo, zolan irin fin batena. Eta hau, naziko du horrela adaskarekin, gatz pixka baita. Ze berez, zigor, tempura normal, tradizionala da, ura oso hotza eta irina. Oso hotza eta irina. Hori bakarrik, eta gatza. Beraiek badaukate bate hon bat arrautza ere botatzen dietela, japoniarrek. Bai. Eta hau ja, izango zen gehiago horli bat, nik honi horli ditzen dira, hau gabardinak egiten dira, gambak eta hori, hau izango zen. Eta honi,
ondo etortzen zaio beti gaza daukan zerbait, txampaia, garagardoa... Ura aparduna bebai, ez? Ura aparduna, baina ez izateko gaseosak azukrea dauka, Bai. Gaza daukan ura, eta ura. Erdi eta erdi botako dio. Hau, naziko dugu, eta honek, legamia bota diogun hontan, 2 ordu egon behar ditu, hau ez du guzetan oskaioen sartu behar, utziko du olako toki epel batean, eta 2 ordu barru, ikusiko duzu, hor bila burbuiak eta hasiko direla. Hau, legami kimikoakin ezingo zanein. Ni okine legamia erabilauko nuke. Okine legamia hautza, hori nahi izan ezkero, hori izaten mauzue bai, legami kimikoaz. Eta hemen ikusten zuen, buiaka dabil, ardoa lurrundu da, hemen dabil, mesedez, bota zerbait gehiago. Zemai dazu tomate apurtxo bat. Tomate apurtxo bat. Hau, Bai. lurrunduko da, eta gero hau, atera ingo dut, eta ontzi berdinean, ez ikintzeko beste bat, bexamela ingo du. Bexamel horrek azkenean izango duena da, gero zaporia txipiroiena. Ez du, aldu beste ontzi batean aparte, baina, dako ibiliko hasi ikintzen beste zerbait. Ez du merezi. Ez da merezi. Ez, ontxe nik zigor emongotzutolako esaldi batzuk edo elikadura buruzko lan zenbat mito. Bai. Eta zuk esango estazu, ia zure ustez egisa dien edo gezurra. A ber, bota. Lehen mitoa. Bizi itxaropen handia izateko, dieta mediterraneoa izan behar da. Bai eta ez. Hori ez da erantzun bat. Ba, a ber, Bai, pentsa, egia edo gezurra. Ez, zuk izan alduzu dieta mediterraneoa, baina gero ongustia sofan egon eta tabakoa erretzen 3 kartoi, eta ez dizu balio ez zertako, izatea dieta mediterranea. Gure Julen Gorosabelen gidoia zapusta zabez. Ez, baina gisa, a ber, dieta mediterranea, bai, nutrizionalki oso ona da, zoragarria da, baina horri gehitu behar diogu, pixkat ibilin behar garela, hau gutxiago, errez, orduan, bai, ez, bai, eta ez. Bai, eta... Bat ez hau, ni dieta mediterranea ite dut, baina gero guztia etzan da, nau. Bai, eta batek esango, ez Japonen bebai, biziraupen luze-luzea dauke, eta bertan ez daukie dieta mediterraneorik. Ez, hori da. Hor tempura itxen da tokixan. Orduan, berez, ni gidoia kasu egin ja, berez, adierazpen edo mito honen erantzuna zuzena. Ze, azkeneko ikerketen arabera, zuk dieta mediterraneo jarraitzen badozu, daukotzu 23an gutxitu dezakezu, probabilitatea, olako arazo kardiobaskularren bat edo izateko. Orduan, argi dau, aukidala elikadura orekatu bat, baina gero zuk esan dozuna, ez? Bai, mugitxu, eta ez dala bakarrik jaten dozuna, baizik eta eramaten dozun bizitza estiloa. Faktore asko direla. Eta gero, suposatzen dute, nun lan egiten duzun, ze horre esaten dute, oso toki kutsatu batean lan egiten baduzu, eta beti, eta zure lanan arabera bebai, oso ondo jana duzu, baina, egia da, hobeto biziko dela hori, gaizki jaten duena, lantoki berdinean gaizki jaten duena, baino pertsona bat. Hori ziur, baina bai, multifaktorela dela. Hori da, bexamela iteko, gurina, irina, ondo naziko du hemen. Hau, bola honein dako, zigor, biozu bexamel bat olan fina, zera 40 litro? Egun da hogeikoa. Egun da hogei, apurtxo bat lodi xaua. Eunekoa hain, eunekoa ero izango bagazan, 100 gramo, litroko 100 gramo, gelatina xaflak bota berko den izkioke. Zegatik, bai, egin alda oso fina izango zen, baina lantzeko garaian finegia geratuko zen. Gelatina botatzen badiogu honi, ze egiten du, gelatina gero gogortu ingo du orea, eta ero lantzeko erreza izango da, eta bere barekin kontaktuan, frigitzen ditugunean, barrukoa izango da erdi likidoa. Ja, laro eta marrekoa behin alkoen dituzke. Eunekoa itxen da, edo, laro gehi tamarrekoa edo, hau da, laro gehi tamar gramo irina, laro gehi tamar gramo gurin, eta litro bat esne, beti itxen da, litro bat esne, da hori, 120 gramo edo laro gehi tamar gramo irina eta gurina, eta hori izango zan gixau, bexamel bat estaltzeko, lasaina bat estaltzeko, edo makarroi batzun lan gainetik jarteko. Makarroiak egiteko finagoan ekin gonuko orain. Bai, makarroiak egiteko lan saltza moduan erabiltzeko. Bai, laro gehikoa. Gitxeo. Bai, bai. Beitu, aukera dauz. Eta gero, igual lapurtxo bat lodixoa, kroketetako, ez? 120 gramo, edo. Batzuk itxe dituzte, igual, ez dakit 150 gramo jarriko zen, edo batzuk itxe dituztolako mazakote batzuk, horrek ez. 150koak ondo etortzen dira, etxien adreiuren bat eroan mugitzen bazaizu, hori eusteko, ondo etortzen da. Bai, esan paretan ateratzen batzugolako marra bat,
Bai, hortako bai, baina bestela ez. Oso. Egiteko, bolak eta egiteko oso ondo dago, baina gero jateko garaian ez da xamurrak geratzen. Hemen txorien egin dugu, gelatinana eta ez da broma. Inoiz gute mazarete toki matera eta bai, hango kroketak likidoa koska egiten duzu eta ia likidoa dira. Horrek egiten dutena da, horrelako bexamel harin bat, eta bexamel horri gero gelatina xafla botatzen dizkiote. Ez dira, inungo zaporeik ematen, baina egiten dutena da, ostutzen danean, bexamel hori gogortu egiten da pixkat eta lantzeko erresa da. Bai, oso ondo. Beste mitoa. Bota. Digestio saieko elikagaiak ez kontsumitzeak digestio arazoak konpontzen ditu. Ez, horre faktore gehiago daude, ez da bakarrik hori, ez? Hori da, zuzena, mito hori gezurra da, ez? Azkenean, digestio on baterako, edo digestio txarra daukien pertsona bebai, igual batzu die oso urdurixak, urduritasunak bebai, faktore bada, mikrobiotako alterazioak, elikagai motak, eta, arrazoi desberdina dauz, digestio txar bat izateko. Hau da, ondo janda bakarrik, hori ez da soluzioa. Zer, baduzu gehiago? Ez ikusten zaitxut hor, mugitzen. Baukat bat, nik hau betxu, txarto esango nagoen emaitza. Betxu, txan, gatza bota dio. Gatza, piper beltza bota dio, eta oin, txipiroiak. Bete garrixa, barrua. Bai, eta ze falta da. Ze koloretakoa, honi kolorea jakiteko jendiak zena dien, garrantzitsua, kolore beltza, eta hortarako, txipiroi tinta erabiltzen dugun hontan, beti kozinatu. Txipiroi tinta berez gordinek toksikoa omen da. Hombre, neurri txikian janda, ez da ezer gertatzen. Baina, bestela, hemen bexamel bat gaina bakizuek gero eta goxoa izateko, egon behar du hemen 10-15 minutu gutxienez kozinaten. Orduan, botako dut, nola, aldatzen den kolorea. Jo, baiet. Baina, apurtxo bat botata, be? Bai. Pia, beltza. Patria, azkenengoa, bota. Abiak, arandanuak, nira mamandako. Jatiak, begiko gaixotasunak pairatzea ekideten du. Hau da, bistako gaixotasunak eta. Ez dakit, nire horrelako hausetan ja ez... Nik berez, esango nahan gezurra. Baina, omen da zuzena. Ona omen dala biztanen dago. Horti ja gaixotan ez abia jateatik ekidingo dizula izatea, hori ja urranditan zatea izango zatea da. Ikerketa honek esaten dago, zuk jaten badituzu egunero abiak edo jaiteko oitxuria baldin badaukatzu. Daukatzu, olako begia arazoak pairatzeko arriskuan, 28 baten, geiztagatzu. Bai. Nik olakoetan beti esaten dute, espada hori arrapete behar dela, pintzatxuekin, kakotxan artean. Bueno, honek oin ploplo ingo du, poliki, eta horri izango du ploplo iten 10 minutu. Vamos bat, venga. Eta bien bitartean, aliolia bai, baina ez dut nahi guri inorrakatzea nahi. Orduan, hemengo erdiko bihotza ero kentzen badiogu, ekizue beti, suabe ero iten dela. Bestela, esnetan ero irakiten badituzue, ero konfiratu iten badituzue oliotan, asko suabeago geratzen dela aliolia. Eta, izango alioli faltzu bat, Hemen izan ditugu alioli benetakoak, bakarrik... Motraioan indartsuak. Bai, bakarrik zeukana baratxuria eta oliba, eta ez da horren fuerte geratzen egia esan. Donalen lumak enduko diot. Donald Trump, arrautza. Arrautza, baratxuria barrura biak, gatza. Eta olixoa, da azkenean, maonesa bat eitxia bezala, baina... Berak atzaporiaz. Ekilore olioa, erdi eta erdi erabili alduzuen izan ezkero, baina euneko dena oliba-olioa bintzat ez erabili, oso zapore fuerti garatzen da. Hasieran, txorrota bat, sartuko dugu, eta gero ja bakizue. Hartzen duenean, altzatzen jungo gara, pixkanaka, eta ero gehiago jungoa botatzen. Zela ningo zaben lehen maonesia olako irabia gaiurik bari ez da? Bakit zela egiten zan. Baina gurot esan, holan dan, hain erresa da, hain azkarra. Ez, apetzen da oso. Horre, parregarria da, antzinako errezeta liburuetan, lapiko askarrik lehen ez zegoen. Eta lapiko bat askarra bihurtzeko inbertsan hartu, eta jarri adreilu bat, esaten zuten, pisua jarri gainean, tapa horrek, usteko altzan eta lurrun gutxien atatzen. Eta horrela itxe zuten, hori izan lehen garai batetako
nola da, lapiko azkarra, eta zan pixua jartzia. Eta, bueno, lehen burua ematen zioten, Patri. Gaur egun, behitxu, igual ezagutze duzuz, ustot behin baino gehiagotan indogula berai buruz berba, bai programatik kanpo, Gypsy Chef sukaldarixa. Bai. Ez, bera da oso komunikatzaile ona da sukaldarixa, baina komunikatzailea izan baino lehen, berak iten zituen olako catering batzuk, ziela, gypsy cateringak edo, eta orduan joeten zan, herri-zerri, olako furgoneta batekin, eta bakarrik lapiko batekin, olako enbor batzuk, sua da bitresna, da itxen zituen, kristoneko janarixak mundu osoan dako, hau da, irabagaiuri barik, robot barik, hau ez dakite birrintzeko lan mikroplane barik, eta itxen zituen oso platerorak, aintzinako teknikak erabilitza, azkenean taula bat, labana, sua, eta aurrera. Liburu bat oso ona, dala, mendiko errezetak, eta hau da, mendian zaudenean, daukazu, sua, lapiko bat, eta gauza gutxi gehiago, eta oso ondo da errezeta hor, oso interesgarria dira, eta dana lortzen dira hori, lau gauzakin. Hau, 10 minutu pasa ondoren, gatz eta puntua beti probatu, orain probatu gara, gatz ez eta ondo daben, probatu, eta erengo dolako erretillo batera plastikoarekin atera, ostutzen utziko du, gau osoa uste moduzu beto, eta gero izango da bolak hartu, irinetik pasatu, gero gure, hemen hasi da burbuiak, hasi da hemen jaia egoten, Bueno, hemendik pasatuko ditugu gero, frigitu eta oli honekin zerbitzatu. Bueno, irinetik pasau, eta gero tempuratik. Hemen, inditu batzuk, betiko estiloa kroketan, hau da, irinetik pasatu ditugu, gero arrautzatik, eta gero ogipi irrindutik. Aukera badago, eta inditu batzuk karratua, moztu bezala, bestatzuk luzengak. Nik karratu gustatzen jat. Karratu, eta erresa da. Bai. Hemen garrantzitsua da, botatzen duzuen erretiluan plastikoa jartzea azpian, eta ero gainetik estaltzea ez egiteko lako gainean ikenzaion geruzatxo esatxe egin hori, ez? Eta orduan, ondo busti, gure tempura horean. Eta zera nigertza tempura japoniarra dara sotz batekin hartuta bizardesekin baino, Bueno, da pixat. Kontuz, ia errebizaran. Bai zera. Zukalderik eskara erretzen, Patri. Bai, erreku. Indiako historia konta urutzun. Zer? Ez da gizu, hori, hosteleitzako eskolan. Jatetxetan azten ganean, beti mireztuta geratzen gara beste zukaldera ikusten ditugu, eta ez dira erretzen inoiz da. Nola, eta ni hor dago historia kontatzen dana, zuia sukaldaria zaren, erabakitzen duzunean sukaldari izango zarela, Indiara inbar duzu bidai bat, eta anartzen dizu lan turbantea buruan daukan tipo batek, eta eskua sartu zizkion, hartu olioan erretzen, eta eskua barrura sartu. Barrura, erre arte. Eta holan txerri erre usaila da benean. Atera eta jarretzen hango krema berezi batzuk, eta gero bendakin, jaun behar duzu 2 hilabete. Hori zera, sukaldaritzako beste mito bat, niko nizan biot, gezurra. Ez, hori kenduta gero, kentzen bendak, eta ezara erretzen gehiago. Eta hori niri sartu zidaten. Naixo dut erretzea, Eta, historia moduan oso politia da. Eta zu sinistu izan Bai, 16 urtekin bai. Ez zien erretzen, Patrik. Inuxenti hoi. Ez, 16 urtean euskan. Eta gaur egun, segun nola esaten duzu, norbate baino gehiago sinistu ingo zuen. Baita ere. Orduan, esan behar da sinistuta, holan. Kruz dago hori, Patri. Hori dagoena da oso beroa. Guai geretzen dira, Ingo duena da. Hemen tempurakin oso garrantzitsua da ze temperatura. Temperatura basuan egiten badugu olioa eta naiz eta trisola erabili gutxeo zurgatzen duela, asko zurgatuko du. Fuerte egiten badugu ze geratuko da, gorritu ingo dira azkarregi eta gero barrukoa geratuko da pixkat hotza, berotu gabe. Orduan, puntua, 180, 170 gradu izango zien, izaten badugu lako frigigailu bat, Bestela? Joengo lan txikian jarriko dugu lan zerbait, berizi moduan. Nolako tapa batzuk jatera soi esenien moruan da... Alioli gehiago jarriko du, espada. Ala, baina... Hemen, zein da osagai nagusia? Aliolia. Bueno, hemen dauzkazue gure kroketa, txipiroi bolak alioliarekin. Pentsatzen haben gainean jarri bizinela lamaka batekin, fin. Ja, baina holako gauza, Patri, beti izan behar da... Plater txikixa fina izateko, baina, eta espazio aliolia norbait gustatzen? Bueno, niri bai. Hau da, aukeran, orduan, gainean jartzen bai oso, orduan bai ero bai, alioliarekin jan behar da. Kurruskari bada hau. Oso, Eta krematxu barrutik.
eta bero. Hori, fijo. Ion, kruntxia entzun da, ez da? Hone kruntxe indik, Oso goxua benetan. Gipsitzep nola iten du, Patri? Zerbait gozua da, Bestial. Ba, ontxe ia errepikatzen duzun salata berdina, nik itxetutenean hortxata irabaiakia. Bikai. Ba, postre bat ekarri dut. Bai. Honek igual, txokolatezko kroketako lan chantilly vainilla dunakin, ez? Gozogile krema gehiago, bai. Gozogile kremakin. Ez, nik ekarriko dut benetako postre bat izango da irabiaki bat. Ez dakit, bizitzan noizbait probatu osun hortxata? Bai. Nik ez dut probatu. Hau da aurreneko aldia, hortxata, bai. txufa hortxata probatuko zula? Ja, zapore bitxia aukala. Bai. Ez que hortxada... Hau, guztan gindizatzu edo ez? Ekusi dituz di holan txikitxo hola le batzuk. Simurtutak. Hori da. Eta, bueno, gozoa. Bai. Valentzian, omen da holan tradizionala, tipikoa, ez? Eta gu kasu honetan, ba, bueno, irabiaki bat ingo, osagai desberdinekin, kontoko zute errezeta. Txokolate izoskisa esnegainakin, hortxatakin eta kafiakin irabiako minutu baten. Gero esnegaina azukreakin arrotu eta irabiakeren gainean zerbitzatuko txokolate apur batekin. Berrez errezeta, pipau, igual hasiko gara lehena hau... Esnegaina arrotzen, ez? Esnegaina arrotzen, horrek eraman bizkula, ba, denbora apurtxo bat gehiago. Eta, bai... Bai, bitxia dana, horxatan bako zertan, izena zut badakizu nundi da. Bai, irakurri dut historizia, kontau ikusen zulik, baina pentsagat benetan bitxia. Hau, Aragoako Jaime Lehenaren, berak jarri omen ziola izena esaten da, eta hau, atara omen zioten, da berak uste zuen esnea zala, ez? Eta garaiko Aragoiko hizkuntzan esan zion, aixo no es jet, hau ez da esnea, aixo ez hor, xata. Hau urrea da, neska, xata da, neska. Eta hor xata, urrea neska, hortik omen datorrela. Ez dakite egia da, zuek bakizu hemen, hainbat eta hainbat historia kontatzen ditugu lan, aurkitzen dituguna, baina egia da, polita da, eta, badauka bere zentzua, garai hartara juten bagara, eta garai hartan nola dituzioten jakin espero. Bai. Hor xata, urrea, hor... urretik eta xata neskatila. Urrezko neskatila, zakitolan itzuri halko zen gaur egun. Bueno, kontua da, ezberdina daude, hau izango zen, betikoa Valentzian iten dana txupa, horxata izango zen, horxata. Gero Mexiko neiten dute beste bat, arroz horxata. Eta honek kanela, azukrea, vainilla eta esne kondentsatua eramaten du. Ez dakiz zeatik ditzen dioten, arroz horxata. Nik ez dakit. Arrozik ez dauka, behintzat. Ez dauka arrozik? Hau da, Bilboko arroz pastela bezala? Txoin zigor, hau, gero bukatuko tarrotzen bezala. Salata gehiago egin biot, eta hori joango nasa. Hemen kontua da, salata kontuak biakin izan behar duela, honekin era salata antzeko arrako zu. Baina, ontsi utziko eta putxo kontatzen. Orduan, ez dauka arrozik? Ez, baina arroza hortzata ditzen diote, eta gero badago beste bat, morro hortzata, morro izeneko landare autoktono batekin egiten dutela, hor, El Salvador eta Nicaraguan. Orduan, hortxata ezberdina badauzkagu, Valentzian badauka, ustailean bere eguna baita ere, gauza gutxi bak gaur danei jartzen zaio eguna, hortxataren eguna hor Valentzian egiten da, eta, oso ohikoa da. Han esaten dute, Valentzian, zure, norbaitekin irtetzen hasten zarenean, lehengo zitan, hasieran, tipikoa dala hortxata bat eskatzea erdibana. Baina, bikotea gustatzen bajatzen. Eroso bat den hori da, eroso basoz berarekin, hori da, hombre, bestela esak, eratzen bigarren aldia, behazetako eratzen esak. Ez da hit, hemen txokolate izoskia, bai jarriko zau kafia, edalontzitxo bat, eta hortxata. Orduan, hortxata berez, beti gozoa izaten da, ez? Bai, orduan... Egisa da, esne vegetalak eta ikusten dira ontxe ba, ez dakit, kafesni hartzen duzu da, badauz leku batzutan. Niri jarri dazu mesedez, ez dakit, olo esnearekin, edo almendra esnearekin. Baina, hortxata izan da holan Valentziakoa eta tradizional da, egisa ez dara ikusten kafiakin eta... Baina,
ja saporea ematen dio gehiago, hortzatea bai, beste esneek, bueno, egia da, aldatzen dutela kafesnea. Gauza bat astu jat. Esne gain gehiago. Ah, bale, oza, gozo egia ez bat, gehiago pixka bota. Hori da. Eta bakitu ze ez haustan, amaiak, makillajekuak, bere gurasoak Valentziakoa dira, eta beti daukara zalantza. Berai, hortxata pila gustatan dakola, eta ez daura inun topatu, hortxata izoskia. Ziur interneten jartzen duzu, hortzata izoskia badagoela. Ze izoskia nik uste danenak iten dira. Nik uste bai, baina ez dakitu lan zalantza sartu jazen, nik egisa da, ez dutela ikusi, baina pentsen dut Valentzien eta hori inguruan. Egon bida, ziur. Izango dara. Bueno, kontu da, zarata kontua jekin jarraituko duela, hortzata, bueno, hemen ez daukagu itxuraik, esan nik, eta saltzen da, gaur egun, aurkitzen erreza dala, baina ez daukagu itxuraik, eta, bueno, zapore berezia daukala onartu beharra dago. Ez da, holan, ez dakik gainen zerekin deskribatuko osoa dai, oso gozoa. Ez que zapore, nik benetan, lehenko aldiz esan probatzen dagoena, eta zaporia bada berezixa. Bai, bueno, hortzata zaboria, norbaitek esango du. Bueno, zaporia ez daukana, hortzata zaboria, hori dauka, horren zaporia eta gizan, bueno, goxo daola, eta, bueno, olago postre errez batean, freskagarria gaina, ez, eguraldiak laguntzen badu, bueno, izozkiak eta hotzak urte guztia zer jarri. Badia, orduan bitxu, ingo duguna da, txokolatia, gero, apurtxo bat, birrindu gainetik, hau, oinarri bezala jarri, eta hau, bueno, arrotzen jarraitzuko, arrotuta egon arte, ointxe gatoz. Bueno, hau, prest, gozo gongo da, ez, esan dugu? Bai, a ber, berez hau gozoa zegoen, ez negainak gozoa zegoen, gozo berbi. Super goxo. Goxo. Ba, holaxe. Eta ero txokolatea. Ordan, txokolate moduan darama, bota diosun izoskia txokolatezkoa, gehi hoi gainetik birrinduko diosuna, ez? Hori da, hau da, horrek kopatxuak egoten zienak postrekuak. Bai. Hor, alese bai guzti esango zuen, ez negain gutxi bota diosu. Antzen baten dute. Holanda esaten. Karo. Bueno, asko bez, negaina jarri dotza barruan. Eta hau, ez dakit, kafe moruan edo ze irabiaki moruan? Hau bomba moduan, hau da, ez, astean daukagun kapritxo gozo hori, ezin dugun askorik egin, ero bi asterik behin, hau da, hori. Hau da, batzuk esatea, kafe bomboia edo, ez? Kafia ezik, beste dana dauka. Bai, gehiago esan bomboia. Bomboia. Hori da. Bueno, hause da, gure hortxata, txokolate eta kafe irabiakia. Hau berez nolako ez, baina, bueno, guk ez ditu erabiltzen, horrek ekologikoki ez dionak, horrek... Guk amorro esaten dena. Bai, zer nazti gozu? Koiariak inola. Ez negain hartu zu egarrik? Oso goxua. Bai. Nek emogotza tragoat. Ota, bigotiakin agurtzia programa beti da ona. Roinzuk, elkar banatzen. Eta jakin bihar, zer esan, bota. Ez hau taldelanerako, bixar eguaztena, hemen izango gara, beste bi errezetakin. Tradizionalak. Betiko errezetak, hemen txorien. Bihar arte, agur.